ari nintzen aritzetarekin Aitor kaixo egunon. Egunon, Manu. Musukoaren kontra gaizki esaka. Ja gutxi falta da, apeliaren 20 aurrera ja, barnealdean ja, musukoa kentzeko modua izango dugu. Bueno, ondo Aitor, ongi? Ondo, bai, ongi, Vale. Oso ondo. Oporreguna dira hauek, unian eta eskoletan eta ezta? Ikasle gutxi, badira batzuk, lanean, taldeetan eta gauzak aurreatzen eta eta, irakasleen aldetik, gu martxan, ikerkuntza dela. Zuek lanean, ikerkuntza horrek ez dauka etenik, ez? Ez dauka atxedenik, ez? Eta gainera, oporraldietan ere, gure lana hori izaten du, ez? Bintzat ikerkuntzan abiltzen denok, ordenagailua balimakazu, laneako aitzakarik ez, eta hor konektatzen gara batzutan, eta sailtasunekin batzutan benetan deskonektatzeko, baina saiatuko gara, Gaur hitz bat, anorexia, hitza eta horren atzean dagoen guztia, ezta? Milaldi zentzun dugun kontzeptua da, baina gaizki ez, gogora ekartzea zer den anorexia, ezta? Nola definituko dugu zer esan anorexiari buruz? Anorexiari buruz, badago igual gizartean irudi bat, ez? Ikusten direna pertsona oso argelak, eta esaten da ez horrek ez du jan nahi, eta kitxo, ez? Baina, lehenengo goza esan behar duguna da oso larria izan daiteken buru gaixotasun badela, ez? Eta gainera, klinika aldetik, gero itzingo dugu, baina zaila da, behar bezala tratatzea, eta baina bai esan duzu oso larria dela. Oso larria izan daiteke, bai, eta bereziki, badago kategoria bat, ez? Nervio anorexia ditzen zaiona, ez? Eta, pertsona bat bereziki emakume gazteak, ez? Argalakoak izan nahi dute, loditu edo pixua irabazteri kara handia izaten diote, eta karo, euren irudiaren gati etengabe kezkatuta egoten dira, ez? Eta gorputz irudiaren percepzio kerrarekin loturik dago gaixotasuna, bez? Ikusten dira beti gizen, ez da oso argalegon, ikusten dira gizen, ikusten dira itxusi, ikusten dira bez dutela enkajatzen edertasun irudi batean, ez? Eta horregatik, dieta, pixua, gorputzaren volumena eta siluetari dagokionez etengabe egoten dira arduratuta, ez? Anorexia izaera obsesiboko kasu guztietatik, Manu, 80% emakume gazteetan ematen da. Eta 10% motiletan. Eta, anorexia 12, 25 urte bitarteko emakumeek jasaten dutela, esan dezakegu gehien bat, eta arrisku altuenetariko adina izaten da, 13, 14 urte bitartean. 13, 14. Zergatik sortzen da anorexia, ze faktore daude? Begira, Manu, faktore nagusiena esango nuke kulturala dela. Saietuko naiz esaltzen, ez? Nahi dut, irudi fisikoaren eta mehetasunaren neurriz kanpoko estimazioa, ez? Eta garrantzia duten, gizarte batean gaude. Eta, karo, aberastasun materiala ere altua dugu, ez? Imaginatu, janaria lortzea arazo bat balitz, nik uste ez, badago hori, anorexia kasu gutxiago izango genituzkela. Testuinguru honetan, komunikabideek, bereziki telebista eta aldizkariek, eta publizitateak oso argalak diren pertsonak zabaltzen dute edertasun eta arrakasta eredu gisa, ez? Eta karo, txiki-txikitatik aurrek informazioa jasotzen dute, eta edertasunaren ideia honek bereziki emakumeak aldatzen dute, ez? Asko, beraien gorputza erabiltzen dutelarik, me izan behar naiz, ederra izateko, pentsatzen dute, sentitzen dute, maitatu izateko, onartua izateko, ez? Eta, klaro, edertasunaren kontzeptu zapaltzaile, bezain arriskutsu batengatik baituak egoten dira, ez? Neskan erabe asko, haiek gorputza errefusatzen dute, bikaintasun irudi horrekin bat ez datorrelako. Eta irudi horren preso bihurtzen dira, geroz eta meago, geroz eta ederrago, kakotxa artean, ikusi nahian, baina, karo, sekula ez da nahiko izaten. Eta, hau izanik faktore nagusiena, badira beste arrisku faktore batzuk, adibidez, autoestima desagoki izatea, hemen hitz egin dugu noiz baitez, autoezagutzaren garrantziaz, edo trauma, edo arazo emozionalak gaizki kudeatuta izatea, ez dakit, ikusi dira ez, adibidez, zenideren baten eriotza, ez, txikitatik eukitzea, eta hori gaizki konpuntuta eukitzea, maitasunaren baztertuta sentitzea, edo familiko gatazkak. Eta, badago beste faktore bat, aurreko gizentasuna, Manu, anorexia sufritzen duten pertsonen artean, eren batek aurretik gizentasuna edo gizen bezala sentitu edo egon dira gazteetan, txikitan. Hoiek izaten dira. Ari nintzen pensatzen, zurekin urte oso daramagu, eta hainbat arazori buruz hitz egin dugu, eta hainbat arazo psikologikori buruz hitz egin dugu, eta askotan agertzen zaigu genetika, askotan agertzen da, baina kasu honetan ez duzu aitatu ere egin, eta pixua jarri duzu gizartean.
Ez, gizarteak ezartzen digun estetika edo irudi konkretu batean, eta hor bereziki komunikabideok dugun ardura horretan izugarria da. Ikaragarria da, Manu. Ikaragarria da, gainera, txiki-txikitatik beti transmititzen da hori, bueno, azkeneko, gizarte modernoetan esango nuke, ez? Porque garai batean, bueno, kilo batzuk ukitzea eta inkluso esatezan edertasunaren eta osasunaren irudia bezala. Esan zilekera, Bai, azkeneko hamarkadetan oso nabarmenena da, transmititzen den hori, ez? Edertasunaren eta arrakastaren irudia. Gainera, agertu da, termino bat, nagazun baten itzengo dugu, gizenen kontrako fobia bat, ez? Gordofobia edo ez? Horren inguruan. Eta, karo, ematen duia hori, ez? Edertasunaren eta arrakastara izateko, maitatu izateko, hori, ez? Zure gorputza oso fina izan behar dula, egin behar duzula kirola pila bat, eta hor dago bigorexia eta bestelako alterazio batzuk. Eta hori, txiki-txikitatik barneratzen duzunean, zure identitatea eraikitzen duzu zure irudiaren menpe. Eta, karo, argaltzea eta flako eta fe eta me ikustea izaten da batzuetan bihurtzen dana arazo baten eta gainera oso larri izan daitekena, Zer sintoma ditu anorexiak? Bueno, nik uste deno dakigula, ez? Lehenengoa eta nabarmenena oso argal egotea, ez? Nio, karo, horrekin batera datorre gehiagizko pixua galduz, iritsi daitekela desnutrizioa, eta baita ere giar atrofia bat, ez? Eta beste sintoma nabarmenena, bueno, janaria refusatzea, ez? Janariarekiko jarrera oso negatiboa, jat ostean botaka egitea, hor lotzen dugu bulimiarekin, ere bai ez, emakumen artean gertatzen da amenorrea dela, hilekoaren aldaketa edo gabezia, edo diuretikoak, edo laxanteak hartzea, eta gero, lehenengo faseetan ikusi dezakegu pertsona bat, etengabe kirola egiten edela ez dura apenas jaten eta, baina gero hori bihurtzen da apatia batean, gogo gabetosu batean, tristura batean, depresio sintomatologia asko etortzen dira, lo arazoak izaten dira ere bai, eta karo, hori izaten duguna, ez? Lehenengo sintoma eta evidentena, nabarmenena itxura da, ez? Argal egotea, pentsa Manu, anoresikoak ez jateko berafan horretan, bere gorputzari, tailari eta adinari dagokin pixua, baino 50% gutxiago pixatu dezakete, eta horrekin etorre edo ekarri dakitekeen arazo guztiak. Bere adinai dagokinera baino 50% gutxiago. Iritsi daiteke kasu askotan. Pixua izan dezakete. Bai. Lehen esan duzu zerbait tratamendua, ez da erraza. Ez da erraza, egia da kasu gutxi batzuetan nerabezaroan agertu eta bere kaxa konpondu daitekela, naiz eta estetika eta gorputzarekiko harremana hori nolabait markatuta uzten dizun, ez? Baina anorexia berezko evoluzioa, Manu, desnutriziora darama, ez? Eta tratamendu egokia jarri zean, heriotzara ere eraman dezake. Horregatik, ahal bezain pronto identifikatu eta tratamendua hasi behar da. Normalean, terapiak laguntzen dute, familiterapia eta norbanako psikoterapia egiten, ez? Eta, gaixotasun psikikoa denez, tratamendu egokia behar du, espezialista bat egiatuta, argitzeko, argaltzeko eta jateari guzteko irrika edo afan kaltegarri horren atzean dagoen arrazoiak aztertu, behar bezala ulertu eta integratzeko zure bizitzan. Ze askotan ikusten da, jokabide horren atzean dagoena, dala, batzutan trauma bat konpondu gabe, edo zure autoestimarekin arazo bat, edo onartze sentimendu bat ez daukazula gizartean, ez? Ez dago soluzio magikorik, Anorexia duen pertsona baten tratamendua, bere gogoz onartzen ez badu, ez? Jatea, hori ez, normalean janeurri horrekatua eta kompletuaz gain, batzutan lasaigarriak edo antidepresiboak ere ematen dira, ez? Eta kasu batzuetan noski ospitalera eraman berri izaten da, ez? Nik uste dut hori, ez? Garrantzi handikoa dela bizi maila egokia lortzeaz gain, anorexia erabasendatzeko pertsona horrek janaria libreki eta bere borondatez onartu beharko duela argi uztea, ez? Eta honekin batera, anorexiara eraman duten arrazoi psikologiko horiek ere
aztertu, onartu eta saiatu modu eroketu batean integratzen bere bizitzan. Esan duzu anorexia kasuak 12, 13, 14 urterekin eman litezkela, esan ditu gurasok oso erne egon beharko dutela, erne edo mintza gainean. Eman litezke prebentzio aholku batzuk emango ditugu gurasoentzat bereziki, gurasoak entzun ditzaten, ez? Bueno, nik uste oso importantea dela, nena aipatzen genuen, ez? Zintzu dira arrazoi nagusienak, eta nik, aipamena egiten nuen, eta ikerketak horrela dirazten dute, arrazoi kulturalak hor daudela, gizarte arazoak hor daudela. Orduan, mezua gardena da, ez? Edertasun kultura estereotipo hoiek kritikatzeko joera indartu dezaten etxean, ez? Moda eta publizitatetik datorrena bereziki, moda hoiek mehetasuna aldarrikatzen bai dute edertasunaren eredu bakar gisa eta bestelako balio batzuk indartu, ez? Eskuzabaltasuna, maitasuna, inteligentzia eta barrakoak horiek baloratzen erakutsi eta indartu behar dira etxean. Ez dezagun hitz egin edertasunari buruz, eta edertasun kanonei buruz, hitz egin dezagun beste balore batzui buruz, ez? Elkartasunari buruz. Hori da, eta bentsat komunikabidetik edo telebistatik edo aldizkarietatik azpimarratzen diren edertasun irudi horiek zalantzan jarri, ez? Zer dagoen horren atzean, ez? Ze bilatzen den horrekin, ez? Eta nola zu zeu eraiki dezakezu zure identitatea norzaren hori ez soilik zure gorputzaren pean, edo zure edertasun kanon horren pean, ez? Beti polit, beti eder, beti erakargarri, bereziki emakumeei, ez? Helarazten zaien mezu hori, barneratu dezakezu, baino ez dadila bihurtu zure bizitzaren ardatza, ez? Horrekin batera etorri daitekelako, anorexiarekin izan daitekeen, arazoak edo olako trastornoak, bai. Bueno, ze proposatuko digu entzulei irakurgairen bat, edo... Nik... Ze bururatzen zaizu? Bueno, lehenik eta behin esan, badaudela familia laguntzarako alkarte batzuk oso interesgarriak, daukagu Euskadin akbeuskadi.org, norbaitek olako arazoren baten inguruan informazio gehiago ikusi nahi badu, Nafarroan ere badago aban.es, erakundea, oso ondo dagoena, eta 3 liburu, bat psikologikoagoa dena eta teknikoagoa, eta niri asko gustatzen zaitze, oso analizin sakona egiten ditu, eta irakurlari nahi du, izenburua da, 3 erderaz daude, baina, anorexia, una locura con sentido. Oso interesgarria da. Eduardo Torres Macho 2021 batean, iaz argitaratutakoa, eta oso ondo dago. Gero badago beste bat autobiografikoa dena eta kritikoagoa, izenburua dauka Hambre, mi historia frente al espejo. Toni Mejías idatzitakoa, 2021, bere historia propia oso gogorra da, baina interesgarria, eta nerabentzako gordina eta benetazko historia batean oinarritutako liburu bat, da Clara frente al espejo, una historia desde el infierno de la anorexia, Belen Olias Erickson 2016en idatzitakoa, oso interesgarriak 3 liburuak, eta bakoitza, populazio igual desberri batentzat irakurleak aukeratu dezala. Gogorrak izango dira, historia gogorrak dira, baina... Bereziki, bigarrena Hambre eta baita ere Clara frente al espejo una historia. Baina nerabe bati irakurletasuna hori bultzatzeko eta horren inguruan informazioa eduki dezan, azkenekoa oso aholkugarria da. Horrelako kasu bat etxean daukanari, animo, munduko sorteriko naupa diogu, ez da erraza. Eta orokorrean, nahiz eta etxean kasurik ez izan, etxean nerabea baldin badituzue, umea baldin badituzue, Aitorrak esan dizuena, zuen eguneroko konversazioan ez da, ila presente egon irudia eta estetika eta horre daukan indarra, eta eredu konkretu bat ez, hitz egin beste gauza batzoi buruz, ez da? Eta indartu beste balio batzuk, eta bereziki saiatu kritikoak izaten, ez? Jasotzen den informazioarekin eta ikusten den telebistan, eta ikusten dituzuen aldizkarietan, eta publizitatean, horrekin kritikoak izan, eta beste balio batzuk... Eta gure eguneroko konversazioetan, askotan igual erraza esaten dugu, alako izugarri flakatu da, alako izugarri izendu da. Zugapa dagoen, ze ederra dagoen, eta ze, edertasuna horretan dago, baina edertasuna asko ze zabalagoa da, eta asko ze sakonagoa da. Bereziki kontuan izan, 11-12 urtekin, hasten dira ja, bereziki neskak, beraien gorputza, beraien jazkera, beraien edertasunaren idudi horrekin, horretaz hitz egin, horretaz landu, eta horrelako liburuak irakurtzea, ez dator bat ere gaizki. Aitor Aritzeta. Plazer, Manu. Horren gazter arte. Aio, Aitor, aio.